baina Maialen kontatuko dizue zergatik. Kontatuko dizuedan historia honen nire etxean du hasiera. Arratsalde on, Mikel. Egun ona pasatuko duzu. Bai, primeran, labrasko gina duzu. Zera, bai, bueno, bilo bat. Ederki, horrelako zenera. Doregon behar zizkizuten nota bezala. Bai. Ea, erakutsi notako hori. Erakutsi. Aia, bakizu mundeko aitarik onena zarela. Eskerrik asko, Mikel, baina utzi notak hori. Mikel, notak. Matematika HBNM, Euskara HBNM. Mikel, zer esan nahi duan HB eta NM? HB zera baba, H hau eta B bikain. Hau bikain. Duzu. Notas magníficas, erro guztietan dukine eta notas magníficas eta duzu. Hau posa. Batxu, tok. Kiniz. Hacer un perro. Brother, es un besito. Mikel, erakutsi notak zuganari. Aita duzu nolako zimen langilea. Arlo guztietan notas magníficas eta bikain atera du. HBNM, baina zen permanentkaz eta zertzeko arroa. Necesita mejorar eta HB beretu behar esan nahi du. Beraz, guztieto suspenso! Aitarekin azerretu eta pobretuko gizuna etxetik alde egitea erabaki nuen. Lanen baten bi hasi nintzen. Lehenengoz, soldadu bihurtzen bururatu zitzaidan. Asmo horrekin, soldaduztako koartelera ibildu nintzen, baina begira zer gertatu zen. Ikutra soldadu txarroak zatozte kuartelera, baina hemen probetxezko gizona entzuntu gozaik ez dago, entzun duzue? Bai, zen irantzuteko modua da hori, entzun duzue? Bai, jauna ez, jaunan bai, jauna. Gertu duzu? Bai. Nola? Jauna. Bai, jauna ez ez, jaunan bai, jauna. Jauna, bai. Erantzuk hartu zunean esan, a sus órdenes, mi capitán, eta kitxu. Jauna, bai, jauna. Adorako zeran zabitza? Jauna, zera ez, jauna ez. Utitxagun txorrakeriak eta ez gaitezkek ariketak egiten. Firmes! Aurrera, eskuma, eskerra eskuma. Bira erdia. Arden ere begin iztadik, izitu gehiago ikusi nahi. 2 eta 3. Zorretxe hura niretzat, ez zera konturatu nintzen eta lanen baten dira hasi nintzen. Hau ez, hau bai, diru asko errez irabazteko aukera. Ez liburuak saltzeko jendea behatzeko, eta honela liburuak ez saltzen hasi nintzen. Tira, ez gaitezen desaniman, beste ertzo honetan probatuko dira. Kaixo. Egun emakumea, gauza esateko eguna da. Historiako liburuak metenak esaltzen da. Eskerrik asko, baina ez gaitz interesatzen. Jaten zarien irazakarko etxagun kontuko idolera. Baina, aizu, ea beste berak zaioteko. Historia, hau gauza interesgarria. Benetan, interesatzen al zaizu? Bai, noski. Aizu, ez duzu liburu hau
motxila batean dago, behatira motxila dotorea. Zuk izateagatik, bakarrik 50 euro besterik ez dizut kobratuko. Tira ba, han ezazu 50 euroa. Ondo pentsatu dut, ez ditut nahi. Prometalo zen motxila. Tira, pentsatuko diogu ba. Motxila aprobetxatuko du. Oraingoan bai, jatetxe baterako zerbitzaria behar dugu. Hau zera nirea. Nik gaur egunaz proba eguna izango da. Lana ondo egiten baduzu kontrolatuta zaude. Lasai, berriro Maiorretan daukazu lehenengo bezeroa. Nik errekadu batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Arratsaldeon jauna, zer nahi duzu azaltzeko? Kontxo baina zuzu Mikel zara. Eta kontxo eta zu Andoni etxetako laguna. Aspaldiko, zenbat denbora ikusi gabe, eman iezadazu ezakada bat. Aizu, zure alda jatetxe hau? Ja, ez. Jarraitu. Hau espatu beharra dago. Ezeri girekin eta dezagun kaketxo bat. Ez, asko dago. Ni antzerkiko zuzendaria naiz eta aspalditik zu bezalako aktore baten bila nintzen. Nire antzerkira egiteko kontratatzen zaitu. Egia da, kontratatu ninduen. Denbora luzean, entzeiluetan eman genuen, baina azkenean ez dugu izor estrella batean zera etxetzia. Erratik nago horren urduri. Badakizuen nola ditzen den antzerkia. Lan baten bila!